Eta lehen auzoak zer gehiago kon, ez da? Bueno, lehen pastoriek eta mendizen, bide kursitan da, bedarri pesan horretan. Hane batzen zirelako edo? Ba, etxer orduen, juntan ez esan, 4 euro, 5 euro, mendiek gute gintzen, danok, konteu, eta... Ez da, tertulian? Tertuli zitzela egin ginen, da, berantzin seguru. Horren konture magina bronka atxin entzuna honik. Claro, belu ez da? Haitxeagotan gazta egiteko txin da, gabien, amaiketan arrezetan etxera esniaz, esnik hotzei jute eta... Claro, ze berantzen esnea bajaten zen duen? Ba, gabetan, da, gero gora urriña juten izan nien, gabetan, eta goxetakoa, bija baten egarten ginen, goxetan. Ba, gabetan entorten izan nien, juntzetan gintzen hor mutizarbi be. Sekule prisabako eta, alako baten etxera. Da gero ordu bat, gero dana alakue, gazta egin, Claro, gero beharrak bere bardin. Beharrak egin bizien, da bizamo guzien, arriba, barriro batzera da. Lengo lekure. Lengo lekure ardi batzen.